Bioaniztasunaren eguna ospatu da gaur mundu osoan eta talde ekologistek ingurumena zaintzeko gobernuen neurri zorrotzagoak eskatu dituzte espezie asko eta asko desagertzear daudelako. Ekologistek dioten egia dela baieztatzeko ez dugu oso reunera joan beharrik, Kantauri itsasoan antxoarekin gertatzen ari dena ikusi besterik ez daukagu. Ekologista taldeek egindako azterketen arabera, espezie asko, bai animaliak eta bai landareak, erdira jaitsi dira. Oso gertutik bizi dugu hori egunotan Euskal Herrian, antxoa da eta espezie horietako bat. Inguru giroa gehiago zaintzeko eskatzen diete ekologistek gobernuei. Hortik hartzen baitu gizakiak behar duen janaria, ura eta medikuntzarako lehengaiak. Adituek diotenez, orduero, 3 espezie desagertzen dira munduan. Arrantzaleek antxoarekin bizi duten antzeko egoera sufritzen dute eztiarekin Alkarrian, Espainiako Guadalajara probintzian. Familia asko eztitik bizi dira, Alkarriako ezti famadunetik. Baina lehorte handia dago, hilabeteetan ez du euririk egin, erleek ez daukate janaririk, eta ondorioz, urte sasoi honetan eztiz gainezka egon beharko liratekeen erlauntzak utzik daude. Kalte handia familia askorentzat. Eguraldia asko aldatu dela diote bertakoek, espaita normala urtea hasi zenetik ia tantarik ez erortzea. Pone la ruina, no la ruina. Yo es el sustento de mi familia y no sé lo que voy a tener que hacer este año. Kantabrikoko antxoa eta Alkarriako eztia, lehen ugaria zirenak orain galtzeko arriskuan. Zeinek esango orain dela urte batzuk. Urrunago ere, Mexikon hainbat espezie desagertzeko arriskuan daude ingurumenaren degradazioa larritzen ari delako egunetik egunera. Talde ekologistek ingurumen politikan aldaketak sakonak egitea eskatu diete Mexikoko agintariei. Gure planetako ia giro guztiak Mexikon aurkitzen dira. Ekosistema ezberdin ugari ditu eta animali eta landare espezietan oso aberatsa da. Hala ere, talde ekologistek baliabide naturala hondatu eta desagertzear dauden espezien kopuruak gora egin duela salatu dute. Baleak kasu. En México todavía se utilizan redes de deriva. Mexikon oraindik trabesareak erabiltzen dira, hainbat kilometroko luzaera dute eta sakonean 50 metrokoak dira. Baleak bertan korapilaturik geratzen dira. Urtero, batez ere neguan, baleak erditzera datozenean, arazoak ditugu bai baleekin, izurdeekin edo mazoekin ere. Se enredan en estas redes. Mexikoko itsasoak baleen santutegi izendatu dituzte, eta itsasdordoken munduko tokirik garrantzitsuena da herri hau, ezagutzen diren 7 espezietatik 6 daudelako. Todas las especies de tortugas. Itsasdordoka espezie guztiak galtzear daude Mexikon. Trabesareetan bakarrik urtero gutxienez 6.000 dordoka eta gehienez 18.000 harrapatzen dira. Y 18.000 tortugas anualmente. Espezien etsairik nagusia habitata hondatzea da, eta basoak eta oianak galtzea ere beste arazo handienetako bada. Mexikon basoen 50% galdu direla esaten da. Mexiko animali eta landare espezietan munduko herririk aberatsenetakoa da, baina talde ekologistek ingurumena azkar hondatzen ari dela salatu dute behin eta berriz, eta gobernuari eskatu diote benetako ingurumen politika bat egitea.